Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, gaur urriaren 8 da, asteartea, eta gurera etorriko zaigu Joseba Otano administrazioan euskaraz taldekoa. Besteak beste, euskararen dekretuaren inguruko sententziaz arituko da. Dena den, goazen lehenago gaurko edukiekin. Goazen gaurko eguneko efemerideak ezagutzera. 1814ko urriaren 8an, Bienako Kongresuari hasiera eman zitzaion. Napoleon garaitua izan ondoren Europako mugak zehaztuko zituen kongresua. Eta, mende bat geroago, 1977 urtean, Ernesto Che Guevara iraultzailea, medikua eta Kubako ministroa izan zena Bolivian atzeman zuten. Goazen orain aste honetako agenda errepasatzera. Ostegun honetan, urriaren 10ean, Vanessa Collierren kontzertua egongo da zentralen Iruña In Blues jardueren barruan. Sarrerek aurretik 12 euro eta bertan 15 balioko dute eta kontzertua 8:30 hasiko da. Bestalde, ostegunetik aurrera ere eta igandera arte, Navarra Arenan Outlet Navarra Motor Showaren 2. edizioa ospatuko da, goizeko 10:00 arratsaldeko 9:00 eta sarrera librea izango da. Bukatzeko, igandean, Zubiri Iruña maratoi erdia ospatuko da. Goizeko 11:00 aterako dira korrikalariak eta apuntatzeko 28 euro ordaindu beharko dira. Goazen orain gaurko eguneko komunikabideen azal nagusiek zer kontatzen diguten aztertzera. Diario de Navarraren azalarekin hasiko gara, bere titular nagusiak dioenez, Maria Txibiteren kideek presio egiten ere diote Bildurekin aurrekontuak negoziatzeko. Argazki nagusian berriz, gazte bat patinete elektrikoan bediatuz ageri da. Iruñek patinetei dokumentazio teknikoa eskatuko diela adira eramaten du egunkariak. Beko albistetan berriz, CDRek prozesaren sententzia ondoren Katalunia blokeatu nahi dutela dio egunkariak. Eskuin aldeko albisteekin jarraituz, osasunak lehen mailarako igoeraren primen dela eta defizita edukiko duela azaltzen du. Bestalde, Nafarroan internet bidezko iruzurrak gora egin dutela salatzen du egunkariak ere. Korralioseko kimenarengatik 5 urteko zigorra ezarri diotela argitzen du ere. Eta azkenik, Jose Oneto kazetaria hil egin dela azalarazi du komunikabideak. Diario de Notiziasen azalarekin jarrituko dugu, Brexita eta arantzelek elikagai sektoriaren 194 milioi esportazioetan mehatxu egiten dutela zehazten du egunkariak. Argazki nagusian berriz, Bilabesako 15.291 erabiltzailek berriz kargatzeko aplikazioa erabiltzen dutela azaltzen du ere. Bekaldeko albistetan, Adrian López osasunako jokalariaren hitzak ekarri dituzte portada nagusira, eta gainera, planetaren aldeko mobilizazioen berri eman du komunikabideak. Eskuin aldeko albisteekin orain, PSN-ren kideek EH Bildurekin aurrekontuak negoziatzea eskatu diotela azalarazi du egunkariak. Bestalde, Sánchezek pentsioak igoko dituela promesa egin du, gobernuan 16 hilabete egon ondoren. Civibox eta Gaztediaren etxean 3 eguneko greba egongo dela argitzen du ere. Korraliosen gazte bat itotzeagatik 5 urteko kartzela zigorra ezarri diotela azaltzen du medioak, eta azkenik, unibertsitatei buruzko artikuloa dakarrela ageri da azal nagusian.
Gara egunkariaren portadarekin orain, Casadok Peperen perfil ultra markatu duela dio Garak Blanco Araban kokatu ondoren. Argazki nagusian, Urkulluetan Jan Rene Etxegarai lehendakarien arteko agurra ageri da, atzo kooperazio memorandum bat sinatu ondoren. Ezkerraldeko albistetan, ezkerra geringosa birsortzeko prest Portugalen. Gainera, Amerikako Estatu Batuak Ipar Siriatik tropak erretiratuko dituztela eta Ankarari ohartarazi diotela azalarazi du Garak. Eskuinaldeko albisteekin orain, Aingeru Zudaire Atarrabiako gazteari eginiko elkarrizketaren aurrerapena ageri da, lehenik eta behin. Hondarribiako gazteek alardea 21. mendera egoitkitzea eskatu dutela azaltzen du ere egunkariak eta azkenik pentsiodunek urtarrilerako egundoko mobilizazioa iragarri dutela argitzen du komunikabideak. Berria egunkariaren portadarekin jarrituko dugu, Hondarribiko alardeko gazte batzuek Andreen parte hartzea babestu dutela nabarmendu du berriak bere titular nagusian. Argazki nagusian berriz, Siriako zonalde bateko irudia ageri da, Rojaban erresistentzerako deia egin dutela azaltzen du egunkariak. Bekaldeko albisteetan berriz, Jaurlaritzak eta elkargoak mugarri bilakatu nahi duen akordioa sinatu dutela azpimarratu du berriak. Bestalde, kilometroak jaialdiaren berri ematen du ere egunkariak. Jarraian, gobernuz kanpoko erakunde batzuek etaren eta estatuaren biktimei barkamena eskatu dietela azaltzen du medioak. Tantoa gehigarria dakarrela ere eta iraitz lekuona UEMako lehendakariaren hitzak ekarri dituzte portada nagusira. Euskal Herria Irratiko webgunearen azalarekin amaituko dugu, oraindik ere 200 irakaslere gabe daudela salatu du komunikabideak. Kurtsoa hasita egon arren Hezkuntza Departamentuak ez ditu 8 plaza huts bete eta beste 24 baja ordezkatu. Bestalde, Zibibox gaztediaren eta gaztediaren etxea greban daudela argitzen du. Sedena enpresako langileak egingo dute murrizketak salatzeko barkatu eta lan baldintza hobeagoak eskatzeko. Azkenik, Iruñeko EH Bilduk dietak bertan behera ustea eskatu duela azpimarratu du portada nagusian. Berriobeitiko albisteekin hasiko gara. Ostiral goizean auto-istripu bat izan zen Berriobeitin eta gizonezko batek bizia galdu zuen. Igande goizean berriz, kotxe batek oinezko bat harrapatu eta hil egin zuen Berriobeitin. Ezbeharra N240A errepideko 7. kilometroan suertatu zen goizeko 7:04. Gaitz aldatuz, ostegunean arratsaldeko 5:00 ikasi nola erabili euskara zure seme-alabekin gutxi edo deus ez jakinda ere tailerra eskainiko da Artikagunen. Sarrera doakoa izanen da, baina lehenagotik izena eman behar da 012 telefonora deituz. Pasa gaitezen Berriozargo albisteetara. Gaur, Cordones Invisibles elkarteak Sexualidad, cuando empezar y qué responder hitzaldia antolatu du kulturgunean. Hizlaria Eba Resino Cortés izango da, eta joan nahi duen orok izena emateaz gain 5 euroko sarrera ordaindu beharko du. Gainera, gaur ere irakurle taldea elkartuko da 7:30 liburutegian Adur Abaren La Excepción liburuaz mintzatzeko. Bestalde, ostiralera arte jaietako argazki lehiaketara aurkeztutako irudiak ikus daitezke kulturguneko atondoan. Egun berean izanen da udal ikastaroetan parte hartzeko bekak eskatzeko azken eguna. Mintzakide eta parke laguna egitasmoetan izena emateko epeak barkatu ere zabalik daude. Mintza praktika taldeetan ohikoa den bezala, praktika behar duten hiztunak euskara ohiko hizkuntza dutenekin elkartuko dira. Eta gainera, noizbehinka, antolatutako lantegiak eta saio bereziak elkarrekin egin ahalko dituzte. Ostiral honetan, zurginaren ipuina haur antzerkia egonen da 6etan Berriozarko entzunaretoan, 4 euroko prezioan. Bestalde, aurre monitore ikastaroa eskainiko da urriaren 14tik 26ra gaztegunean. Burlatako albisteak errepasatuko ditugu orain. Pasaden astean, langile bat hil zen Burlatan eraikin batetik behera erorita. 32 urteko langilea momentuan hil zen Erripagainako eraikin batean lanean ari zela, eta osasun zerbitzuek ezin izan zuten ezer egin. Bestalde, Gaztelekuk udazkeneko jarduerak aurkeztu ditu. Ostegun honetarako, adibidez, mahai joko txapelketa antolatu dute. Aurrerago, kuadrilla olimpiadak, Halloween festa, pinpon txapelketa, gazte zinema eta askoz gehiago izanen dira.
Horretaz gain, elkartasunerako udazkena programa ere antolatu dute Burlatan udalak eta zero pobrezia taldeak. Hilabete osoan zehar, ekintza desberdinak egongo dira. Aste honetan, adibidez, Saberse un loko erakusketa egongo da ikusgai erakusketa aretoan. Ramon Esonoren lan grafikoa, komikiak, afixak eta kartoiak batzen ditu erakusketak. Ekuatore Ginean jaio zen artista hau, 1977an eta marrazteko grinaz gain, bere herrialdean dagoen diktaduraren aurkako aktivismoa burutzen du. Bihar bestalde eta programa honen barruan, baldago etxe bizitzarako eskubiderik Burlatan, mahai ingurua egongo da gonbidatu desberdinekin 7:30 kulturetxeko hitzaldi aretoan. Horretaz gain, adinekoen eskola lantegiak 2 ikastaro eskaintzen ditu 60 urtetik gorako pertsonentzat. Zahartzaroan osasuntsu eta afektibitatea eta sexualitatea izenburuekin. Gazteentzat aldiz aisialdiko hezitzaile ikastaroak eskainiko dira. Urtsintxa eskolak emango ditu eta Atarrabia, Uharte eta Burlatako gaztelekuetan izango dira. Ikastaroa azaroaren 9-tik apirilaren 4 arte izango da larunbatetan goizeko 9-tatik ordu bitara. 400 euro balio du inskripzioak, baina diru laguntzak izanen direla aurreratu dute. Izen emateak urriaren 18 arte egongo dira zabalik. Pasa gaitezen Orkoienera. Udaleko talde politiko guztiek aho batez onartu zuten San Miguel jaietan emakume batek jasan zuen eraso sexistaren aurkako adierazpen instituzionala. Adierazpen honen bidez, udalak indarkeria sexista mota guztiak salatu eta era berean erasoa jasan zuen emakumeari babesa eta elkartasuna erakutsi nahi izan zion. Bestalde, udaletik jakinarazi dutenez, administrari laguntzailea bilatzen ari dira behin-behineko lan kontratupean aritzeko. Langabetu moduan izen emana egon behar da, eta hautagai egokiena aukeratzeko informatika probak egin beharko dira. Deialdiaren informazio guztia udalaren webgunean aurki daiteke. Horretaz gain, ostiralean Gizarte Etxeko Ludotekan ipuin kontalaria egongo da arratsaldeko 5:00. Euskaraz izango da dohainik eta 3 urtetik gorako haurrentzat dago pentsatua. Egun berean, arratsaldeko 8:00 Gizarte Etxean gazteentzako antzerkia egongo da. Julieta es la luz de todas las noches obra aurkeztuko da eta sarrerak 2 euro balioko ditu. Zizurko zendeako albisteekin goaz orain. Zizur Nagusiko eta Zizurko zendeako alkateak elkartu eta kolaborazio instituzionalean lanean hasteko prest daudela erakutsi dute. Jon Gondan eta Rafael Anso alkateak ados egon ziren zenbait gaien inguruan elkarlanean aritzeko beharraz. Hala nola, kirol instalazioak elkarbanatzeko, garraio publikoa hobetzeko, Zizur Nagusia Zizur Txikiarekin lotzen duen errepidea hobetzeko, eta bar. Horretaz gain, Zizurko zendeako udalak hezkuntza gastuetarako laguntzak eskatzeko epea zabaldu du kurtso honetan Nafarroako hizkuntza eskola ofizialetan edo Nafarroako udal musika eskolaren batean ikasketak egingo dituzten gazteentzat. Eskaerak urriaren 30 arte egin daitezke. Iruñeako albisteekin bukatuko dugu. Euskararen dekretuaren kontrako epaiek eraginduten ezinegona ez da parlamentura mugatu eta atzo 51 euskaltzalek protesta egin zuten UGTren egoitzaren aurrean. Sindikatuak agertutako jarrera salatzeko. Sare sozialen bitartez zabaldu zuten deialdia. UGT Euskararen etsaia eta Euskara nafar hizkuntza da oihukatu zuten bertara bildutakoek, eta Euskaraz bizi nahi dut leloa daukaten itsasgarriak paratu zituzten egoitzaren atarian. Bestalde, Sedenako langileen greba deialdiari jarraituz, gaur, bihar eta etzi, Zibiboxek, Gaztediaren etxeak eta Mendillorri, Sanduzelai eta Iturramako liburutegiek ez dituzte ateak irekiko. Beraz, 3 egun hauetarako programatutako ekintza guztiak bertan behera gelditu dira momentuz. Horretaz gain, udalak Antoniutiko skate parkeko gainazalak, babes metalikoak eta osagai guztiak berritu eta arrapala batzuk hobetuko dituela jakinarazi du. Baita aur parkeak, gimnasia zirkuitoak eta hiri altzariak mantentzeko lanetara 2,27 milioi euro bideratuko dituela. Bukatzeko, gaur goizean Iruña, hiria ekosistema gisara egonaldi artistikoan egindako obraren aurkezpena eginda Ingurumen Heziketarako Museoan.
Eguraldi eguzkitsua egongo da goi laino batzuk agertu arren. Eguerdian haizea iparraldetik finkatu eta indartu egingo da. Arratsaldearen bukaeran behe lainoak ugarituz joango dira eta gauean baliteke euri egitea. Temperatura maksimoak nabarmen igoko dira. Asteazkenean zerua oso lainotsu edo estalita egongo da. Arratsalde gauean lainoak gutxitu egingo dira. Euri txikia egingo du, egun amaieran atertzera egingo du. Ipar-mendebaldeko haize ahul-bizia ibiliko da bolada gogor batzukin bereziki egunare erdialdeko ordutan. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Bueno, magazinaren bigarren zatira heldu gara eta orain elkarrizketaren txanda da. Esan bezala, Joseba Otano dugu gaur gurekin. Arratsalde on guztioi, gaurko lehengo elkarrizketatua Joseba Otano daukagu gurekin, administrazioan elkarrizketa taldeko kidea da eta Nafarroako Auzitegi Gorenearen azken ebazpenari buruz egitera dator, izan ere euskarari buruzkoa. Arratsalde on, Joseba? Arratsalde. Zer moduz? Ongi. Orain justo daukagu sententzia berri hau Nafarroako Auzitegi Gorenetik, non esaten duen euskararen meritua baliogabetu izan duten, ezta? Baliogabetu dute, bai, dekretuan datorren balorazioa, bai, baliogabetu dute. Hori bai. Ebazpen honekin izan ere, euskara, pixkat bigarren mailako hizkuntza bezala utzi izan dute, ingelesa, frantsesa edo alemaniarekin konparatuz, lan eskaintza publikoetara aurkezteko, ezta? Atzerriko hizkuntzen balorazioarekin epaiak ez dira sartu. Hor dago araututa, modu orokorrean araututa, ez da gehiagia puntuatzen, baina hor dago. Eta erabaki dutena euskararen puntuazioa modu orokor batean ematea ilegala dela. Haien ustez, lanpostu bakoitza baditu bere ezaugarriak eta ezin da arau orokorrik jarri. Eta deialdi bakoitzen erabaki behar dela, lanpostuaren ezaugarrien arabera eta bar. Eta horrekin lortzen dute, irizpide orokorrik ez izatea. Eta hortik aurrera deialdi bakoitzen erabaki behar da, eta legite baten aurrean, eta badira batzu pres legite horiek jartzeko, epaiek erabakiko dute, eta gero hor dago bigarren arrazoia, hori baliogabetzeko. Bigarren arrazoia da, gehiegizkoa dela, desproportzionatua eta bar. Eta dekretuan jartzen zuten puntuazioa zen 1,2,8. Eski 1,2,6. Dekretuan jartzen du meritoen baremoaren 1,7 puntuatuko dela euskara. Hori bakarrik erabiltzen da osasun bidean, hortik kanpo ez, eta diputazioan deialdi asko dira 1,80 inguru osasun bidetik kanpo. Orduan bakarrik arlo batean erabiltzen da hori posizio lehiaketa, bakarrik puntuatzen da 1,7 merituari dagokienez, eta azkenean hori da 1,2,8. Gainontzeko
merituen euniko 7. Benetan hori da, ez da estuneko 2,8, eta erabaki dute hori gehiagizkoa dela. Orduan bi arrazoi izan dira hori baliogabetzeko. Ezin dela irizpide orokorrik ezarri eta gehiagizkoa dela hori. Eta bi irizpide horiekin 40 urtetan egin den guztia pikutara joan da. Dena ilegala izan da, horren arte. Izan ere, 2017an aurreko gobernuak ezarri zuen dekretu bat, non euskararen legeari hobekuntzak ipini zizkioten, baina orain tribunalek ezarri dute dekretu hau ilegala izan dela. Zergatik uste duzu egotzi dutela tribunalek ezarpen hau? Bueno, 2017ko dekretuan bi hobekuntza zituen, ez? Alde batetik, elebitasuna ezartzen zuen zerbitzu zentraletan, hori zen hobekuntza, ezartzen zuen Nafarroko gobernuko zerbitzu zentraletik dena elebidun egingo dela, eta hori zen hobekuntza. Eta gero bestetik, euskaren balorazioa igotzen zen pizka bat, baina pizka bat bakarrik toki batean, osasun bidean, lehen merituen euniko 3 zen, eta horren euniko 7, pizka bat gehiago zen, dena den meritua dira 40 puntu, eta euskara jakin gabe lor daitezke 39, zer hori ez dago pentsatuta euskara eraginkor izateko, pentsatuta dago euskaren balorazio eraginkorez izateko, eta hala ere, epaileek erabaki dute baliogabetzea. Zer baliogabetu dute? Hobekuntza zirenak baliogabetu dituzte besterik gabe. Orain dekretu honek izan du euskara aurreko dekretuarekin, barkatu tribunalaren ebazpenarekin, esan izan da aurreko dekretuak euskara tratu preferentea zeukala dekretu honekin aurreko dekretuarekin. Zuek nola ikusten duzute deklarazio hauek? Bueno, emandako arrazoiengatik aurreko dekretuari legala zen. Aurreko dekretuan sartzen zen, euskararen balorazio izango zela merituen euniko 3. Hori irizpide orokorra zen. Eta erabaki dute, irizpide orokorrik ez dagoela egiterik. Lanpostu bakoitza berri ezaugarriak dituela eta deialdi egin behar dela. Beraz, aurreko dekretuari legala zen, irizpide horien arabera. Euskaren ordenantza guztia bezala, irizpide orokorrak dira. Beti izan dira irizpide orokorrak 40 urtetan, Franco hil zenetik, 40 urtetan egindako dena, erabaki dute ilegala izan dela. Irizpide horiekin. Eta zuen elkartetik, nola ikusi izan duzute elkarrekin sententzia honen ezarpena? Alde batetik, erabaki dute elebitasuna ezabatzea Nafarroko gobernuko zerbitzu zentraletik, baina erabaki dute baita ere elebitasuna zilegi dela eremu mistoan eta zilegi dela eremu euskaldunean. Erabaki dute hori, nahi badute udalek, dekreto jartzen du, eremu mistoan edo eremu euskaldunean udalek erabakitzen badute elebitasuna egitea, posible da, hori sesioen dekretuak, eta epaiek erabaki dute hori legala dela. Bakarrik ilegala dela, Nafarroko gobernu zentraletik hori arautzea. Erraten dute zonifikazioaren sistema apurtzen duela. Orduan, eremu euskalduneko udal batek erabaki dezake elebitasuna eta Nafarroko gobernuak ez. Horrek ez du zentzurik, baina erabaki dute. Agian bilatzen dutena da, dekretuan jartzea, Nafarroko gobernuak egin dezake elebidun, baina behartu gabe. Hori konponduko da horrela. Baina, balorazioarena, sartzen gara segurtasun juridiko faltan, falta erabatekoan sartzen gara, dena, edozein deialdia balio gabetu dezakete. Eta erabat babes gabe geratzen gara. Erantzun indartxo behar da horren aurrean. Bestela jango gaituzte, jaten ari dira, gure burua. Errekurtsorik ipini daiteke sententziaren aurrean, sententzia balio gabetzeko, edo beste bideren bat baldin badago legalki egoera aldatzeko? Badago, kasazioa rekurtsa, orain dela gutxi arte zen posible. Bakarri kasazioa rekurtsa posible zen estatuko arauak urratzen baziren, estatuko arauak interpretatzerakoa. Baina orain dela 2 urte aldatu zuten hori, eta baita ere edozein arau interpretatzeko egin daiteke kasazioa rekurtsa. Egin daiteke, eta Nafarroko gobernuk ikusiko du. Baina kontua ez da euskaren alde aurka egotea. Epai honekin, segurtasun juridikoak kolokan geratzen da erabat, eta orduan nik uste behartuta dela.
Bueno, Nafarroko Gobernu egiten ez badu, agian udal batek egingo du. Bere ordenantza agian momentu batean jarriko da kolokan eta egingo du. Eta azkenean, Nafarroko Gobernua gaizki geratuko da, ez? Ikusiko dute zer egin. Ez dugu komentatu, baina berez sententzia honen oinarria dago UGT sindikatuak ipinitako errekurtso batean. Orduan, ere polemikoak izan ziren duela gutxi nola entzun izan ziren UGT-ko sindikatuko kidei euskara mespretsatuz edo esanez hemen bakarrik portzentaje urri batek hitz egiten dugula euskeraz eta gehiegi UGT-ren hitzak izan dira Navarra Sumaren hitzak eta azkenean epaien hitzak. Nafarroko Gobernua justifikatu du dekretua, begira, hemen Nafarroak euskalduna badira, beraz, hau justifikatuta dago, eta epaiak errandute, ez etorri honekin, eskalera biera askoz gutxiago da, ez dago justifikatuta, kitxo. Orduan, haie boterea gordetzen dute, edozein deialdia balogabetzeko, eta botere horiek kendu behar zaie. Atzoko egunean izan ere, protesta egin zuten UGT sindikatuaren aurrean, euskararen alde, eta egindako deklarazioak salatzeko. Zuek nola ikusten duzute protesta hau? Bueno, UGT da errudunetako bat, baina erabaki hartu dutenak dira epaiak. Nik ikusten dut asko egokiagoa auzitegiaren horrean protesta egitea. Haiek hartu dute erabakia. Hartu dute erabakia oinarri juridikorik gabe. Dekreto horrek ez zuen urratzen euskararen legea, eta hala ere erabaki dute. Orain, zuen aldetik zer erantzun edo zer mobilizazio egingo zenukete egoera honi aurre egiteko? Bueno, orain dela urte batzuk izan ziren mobilizazio handiak UPN dekreto murriztaileak atera zituenean, antzeko mobilizazioak egin behar dira, bestela garbi dago euskara administraziotik desagertuko dela, ez? Eta jendea pentsatuko du euskara ez duela zertarako balio. Orduan horrek eragingo du matrikulazioetan, euskaltegietan, ereduan eta bar, erabateko desastre izango da. Ez badugu indartsu erantzuten, gureak egin dugu. Eta pixkat elkarrizketari maila emateko, beste elkarte edo sindikatuekin elkarrizketak egitea pentsatu duzute elkarrekin erantzun orokor bat lortzeko? Bueno, nolabait euskararen mugimenduaren gidaritza kontseiloak eramaten du. Orduan, suposatzen da, beraiek egin behar dutela deialdia. Bueno, nik pentsatzen du beharrezkoa dela, baina, ikusiko dugu. Suposatzen du, Barkaden ez dela pasatuko, baina euskalo, ez? Erantzun indartsu behar da. Joseba, mi esker gaur etortzeagatik eta konpartitu duzuen guztiagatik. Espero dugu hurrengo hilabeteetan egoera pixkat aldatzea edo hobekuntzak ikustea. Eta beste batetan etorri behar duzu, gomiatua zaude. Bale, ongi. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker gurekin egoteagatik. Orain bertsokabi sariketako lehenengo kanporaketako irudiekin utziko zaituztegu eta bihar itzuliko gara beste kontuekin. Beraz, mila esker eta bihar arte.